Aiurri ama oskariko apirileko azken aldean, bueno, azalera ekarri dugu, alua duten bi mutikoren gurasoak, eta bereek elkarrezketatu ditugu, naizten elkarteko kide dira biak, bai Asier Mariezkurrena, eta bai Ederne Belamendia, eta bueno, beren bizipenak eta beren esperientziak partekatu dituzte Aiurriren bitartez. Erreportaje nagusia Andoaingo Barriolaenea etxearen erauzketari eman diogu eta aldi berean aprobetxatu dugu ba, etxearen historia apur bat kontatzeko. Beste elkarrizketa batean autismoaren gaia ekarri dugu, bertan zizurkildarra den gaztetxo baten ama elkarrizketatu dugu, Edurne Zudaire, eta bueno, ba, familian bizi duten esperientzia eta autismoaren inguruan ba, apur bat gehiago ezagutu ahal izan dugu. Ondoren beste zizurkilekin jarraituz, Fraisoron ospatu zen baserritarren eta politikarien arteko topaketa ere aipatu dugu, eta bertara joan ziren politikariak izan zian Gipuzkoarako aldu nagusirako hautagaiak, eta beraiek esandakoak ere bildu ditugu Aiurriren alde honetan. Ondoren herriz herriko albistei dagokionean, zizurkildik hasita, erraldoien topaketa ospatuko da maiatzaren 11an, festa handia izatea espero dute antolatzaileek, eta horri lotuta baita ere, bueno, ba, maiatza saltxan ekimena antolatu da, eta bueno, ba, maiatzan zehar zizurkilen ekimen ezberdinak ospatuko dira. Ondoren, asteasun, naiz eta bueno, udaberrian ospatuko da Gipuzkoako bertsolari txapelketa, baina sailkapen fasearen lehen saioa zizurkilen ospatuko da, maiatzaren 4an, eta beste saio bat zizurkilen egingo da, maiatzaren 18an. Bilagunari dagokionean, jada gogora ekarri dugu, kilometroak urrengo urtean, 2020an ospatuko dela, eta korrikako dinamizatzailea den Gaizka Ezeiza elkarrezketatu dugu. Beste zita garrantzitsu bat, asteburu honetan dugu, larun batean, Birtoki Euskal Garagardo Artisauen azoka ospatuko da, egun osoko festa izango da, goizean zehar Harri Desafioa egongo da, gauean kontzertuak, herritarren antolatutako azoka, bueno, jende mordoa dago deituta bertan, jende asko egiten du lan, eta horretara ere, zita hori ere aipatu dugu.